Otsaileko azken egunetan murgilduko gara eta jaiez beteta daude. Izan ere, asteburuan zehar hurrengo ospakizunak ditugu. Laudioko Euskal Jaian, baserri azoka, akelarre dantza taldearen emanaldia, bertsolariak, kontzertuak, Amurrioko Lekamainako jaietan, herri bazkaria, puzgarria, kontzertuak, mendi martxa, Orozkoko Berazako jaietan, herri bazkaria, kontzertuak, paella txapelketa eta Aiarako Beotegiko jaietan, bolo txapelketa, dantza emanaldia, kontzertuak. Larun batean zer? Amurrion minbiziaren kontrako ibilaldia dago. Animatu! Eta baltzenekien Amurrioko bainu eta auzoko jaiak ospatuko direla, igandean, Urduñan Aukeren azoka eta Urduña hiria herri krosa. Artzinegan, bizita antzestuak eta museoaren 40. urteurrenaren dokumentalaren proiekzioa. Azkenik, Laudioko faktorian goizean zehar aurrentzako jolas librea eta arratsaldean Maialen Lujanbioren RR performantzea. Gogoratu, agenda info osoa aiaraldea.eus webunean eta ale puska honetan duzuela. Asteburuaz eta eskualdeaz gozatu.